Arratsaldeon berriz ikusentzuleok zarautzen gara. Zarauzko ikurrinari dagokion lehen jardunaldian Eusko Trenligan errenta ederra hartu du Arraun Lagunakek. Ea zer gertatzen den orain gizonezkoen estropadan. Gogora ezagun lehenik eta behingoz nola dugun sailkapen nagusia. Orio errenta bikainaren jabe da, 9 garaipen eta 140 puntu. Donostiara bigarren 116rekin, hirugarren Zierbena 115ekin, Donostiarra garaipen bat, Zierbenak 2. Hortik atzera Urdaibai Orezko txandan lehiatzeko eskubidea lortuta eta gaur hor arituko da. Bigarren txandan Hondarribiak, Getaria, San Juan eta Lekitxarra eta lehenengoan Laizter hasiko den txandan Ares, Ondarroa, Kaiku eta Cabo da Cruz. Hori alde batetik eta bestetik ontziak oraindikan hurbiltzeko bidean direnez, esan beharko dugu sailkapen nagusiko egoera ikusita oso lehia zorrotza izango dela orain bandera irabazteko. Izan ere, Oriok duen errentari buelta ematea, Orioko kuarrila duen indarra ikusita ezinezkoa da. Egundoko arazo larriak izan beharko lituzke Oriok eta badakigu hori ez dala gertatuko. Errenta 24 puntukoa dalako. 24 puntu, Mikel, 24 puntu, bi egun deskalifikatuta. Bi egun punturik batu gabe. Beraz, hori erabakita dago. Bi asteburu esan zenuen eta inorretzegoela, etzen duela Petare Euskal Herrian, pentsatzen duenek hori oligak aldezakenik. Bai, hori garbi dago. Hori garbi dago. Bueno, baina, joan zen urtean Donostiarrak hemen, egundoko garaipena lortu zuen Urdaibai indartsuaren aurretik. Bai. Eta Donostiarra saiatuko da, dudarik gabe banderaren lehia horretan, egurra ematen favorituari, ez? Eta ala behar du izan gainera. Beste horren beste esan beharko dugu, Zierbenari buruz. Bi atera ditu, bi bandera. Bi bandera atera ditu, bi irabazi ditu. Batzuk esango dute, bakarkako lanean, eta bai, baina bi bandera irabazi. Eta gainera ez dakigu, aurreko asteetan ze prestaketa egin duten, eta emanaldiaren hasieran esan dugu. Bere horretan dau helburu, Mikel. Ligak eta alde batera utzita. Hori da. Eta ikusi beharko da baita ere, Bermeo nolako aldartearekin datorren, ez? Ikurriña garrantzitsu honen lehiera. Bueno, guazen aurkezpenekin. Aresen, Jose Manuel Pelaezen kuadrilla, Raskado patroilanetan, ez da mugimendu asko egitearen aldekoa, baina gaur nobedadea iruditzen zait eta azpimarratu beharko dugu, entrenatzailea, Pelaez bera, arraunerako dola estriborreko 5. tosta horretan. Eta badirudi berak arraun egintezan, nolabaiteko iraultza bat egin duela, eta hoi baino aldaketa gehiago egin ditu gaur Pelaez botasek zeran, bere ontzian. Bueno, hemen Kaiku, Jimeno patroilanetan. Jimeno, zarautzen normala. Aldaketa gutxiari egiten azken aldian zera elortegi, Baborrean hortxe Mielgo, bisirarekin ikusten dugun arrarroiko gutela, eta gaur estriborrankan Mikel Diego Muro eta David Núñez, hortxe 5. tosta, estriborrean. Bueno, hemen ondarrutarrak, Iñaki Arrasti handiak prestatutako mutilak, eta, bueno, albistea behar bada, ez? Iriondoren kokapena gaurko honetan. Hortxe ikusten dugu, estriborranketik, untz eta barrenatxearekin tosta aldatuta, estribor espaldan Asier Llana sartu da, eta ababorrean brankaldean Andoni López eta Eki Gozategi, Gozategi bira ere estropada dezente jokatzen, azken aldian hortxe. Eta hortxe espaldan ganera, bai. Ederki, eta laugarren kaletik Cabo da Cruz, eta hemen ere entenatzailearen kokapena, izango da albiste? Bai, aurreko batean brankari postutik Ankara etorri zen, horretik gaur estriborrankan Iago Dabil, hortaz gain, Leboran hanketik, eta beste asteburu batean errota martxan zerbaiten bila, baina Cabo dagoeneko iruditzen zait. Bai. Hilkanpaia jotzen ari dela. Nik uste onartua dutela, haiek, eta hemendik aurrerakoa frogak egite izango dela, gaztei esperientzia ardezaten aukera ematea baita ere, ez? Haundiekin hemen lehiatzeko, eta hortik joango da, Kabokoek irentxita dute hartu beharreko kopura. Bandera txuria goian, berdea! Bueno, Mikel, amorratzen nago, estropada ikusteko. Bai, horixe. Eta asko ikusten ditugu, baina ez gara nekatzen. Amorratzen nago ikusteko. goizean ere etorri, ikustea. Mordozka. Gazteak emakume eta gizon da, bueno,
bide batez, esan dezagun. Zarauztarako, Bai, eta esan dezagun, Ligan, ze gertatu den, atzerapena, Castroko bandera, bai. bero handia zela eta etzela eta jardunaldi atzeratu, gaur gehiengoak onartu du Castrok egindako proposamena, estropada hori Bilbokoaren ostean, hau da, 2-8 jokatzeko, eta jokatu egingo da, Castron. Eta zer esango dugu, denentzat ez da albiste ona, baina egutegia beteko da behintzat. Bai, eta kinka larrian dauden hoientzat, bekaldeko 3 hoientzat, eta uste dut funtseskoa zela, ez? Eta, bueno, hori da klubek erabakitakoa, alderantziz nesketan, dan erabakita dagoenez, hor ez da izango estropada. Tegira, hortxe palada kontagailuan, nola, Kabo Taresen artean duela 15 segundu 5 paladako aldea zegoen. Orain hasiko da, pixkanaka dena berdintzen. Ares eta Kaiku, estropadaren buruan, 2 segunduko galerarekin, Ondarroa eta Kabo. Arraunlagunak, errekorretik 6 segundora, geratu da, oso estropada hona egin du, eta ez zait iruditzen, markagirorik dagoenik, Galiziatik datoz, Mikel, gatoz, gizonezkoek larun batean bezala igandean jetxi zuten, 20 minutuik, ikusi nahi dut gaur ere, Eusko Label Liga honetan, ea zer denbora egiten dituzten. 10 eta 16 eta 14 eunen, 3 segundo eta 20 inguru, eunenekoak. Eunenekotan. Bai. Begira, txola jarri dio Iñaki Erraztik, Antiguo Kamaren Brankari. Kabo eusten, hau bere apalean, askotan ari gara ikusten hau, lehenbiziko askotan edo, bueno, tarteka saltzen da lehenbiziko luze hon bat eginez. Bigarren bat ere bai, baina ja hortik aurrera, azken estropada erdia erori egiten. Hemen Kaiku tarrek badakite, gaur goizean hemen zein izan den nagusi eta zein izango duten aurkari playoffean. Alde batetik, hemengo bat oso indartsua, Santurtzi. Eta bestetik, Galizian, egurra ematen ari dena, txapela. Zoindartxo ura ere. Galizian, txapelak bihar izango du estropada Kabon, baina 9 estropada jokatu dira, guztira 11 dituzte. Zenbat irabazi ditu? 9. 9, dena. Txapela, ez, irabazi 7, barkatu. 9 jokatu, eta 7 irabazi txapelak. Bigarrena tiranda, baina hirugarrena Meira oso urruti dago, 75 puntu, txapela fijo da, bigarren posturako dago burruka, Tiran eta Meiraren artean 3 puntu. Amoñako biak. Bai. Pasaden urtean San Pedro eta San Juan izan genituen, Bermeon eta Portugaleten, aurten, Sotera eta Bizkaitarra, itxura hori du. Zugarri izango da hori, Bueno, Kaiku estropadaren buruan. Ondarroa, Ondarroa, 5 segunduko galerarekin, bai. Jimeno Mesedes, baborrei, altxatzeko. San Jondarrak ere kanpoko aldetik, beroketa lanak eta... Horrek esan nahi du, 3. edo 4. kale izango dutela. Larri bili, ara, 4. Kaiku eta Ares, zailkapenean, 4 hauen artean puntu gehien bildutakoa Ares da, 54 punturekin. Ez du bere neurrian goraipatu, Aresek egindako demoraldi ederra. Hain kuadrilla veteranoarekin, esperientzia handikoa dira. Hauen aberastasurik handiena, nire ustez, izan da, kuadrilla zatitu eta sakabanatu gabe, jetxiraren ostean elkarrekin jarraitzea. Segi? Asmatu dute, jarraitu dute, konfiantza bazuten, entenatzaileare ez dute aldatu, eta etorri dira gora berriro. Eta indartsuago. Bai. Indartsuago. Bueno, etenalditxo batzuk ikusten dituzue gure emanaldian, barkamen eskatu behar dizuegu, baina gora bera handiak izan ditugu, zer esango dizuegu, guk ere sufritzen ditugu, gure grupo elektrogenoekin eta horrelakoekin naturak ekarritako zailtasun hauek, eta barkatuko duzue, baina gure talde teknikoa egundoko alegina egiten ari da, egun osoan zehar emanaldia duintasunez egin alizateko, eta saiatuko gara, dena amaitu arte noski. Hankaiku aurretik. Kaiku, tiro hau zela, Ares sartu da, ziago gara. Piskat zabalduta gaina. Kabo zabalagotik.
eta Ondarroa oso apal, Mikel. Dena esate aldera, lehenbiziko luze honetan. Ziabogan moldatu dira, baina galera aurrez egin dute. 5-0 Kaikuren denbora. Arezek 5-0-6, Kabok 5-0-9 maniobran, Ondarroak 5-14. Galera ondixamarra, Ondarrotarrek. Beno, ikusi dugu Euskotren Ligan, etorri laugarren kaletik, urak gora dela, hobeto etorri dire. Bikote, aipatu behar Jon Elortegi txapasekin izan garela, estropada hasi aurretik. Argi, hitz egin dugu entrenatzaileak, pozik, lortu duten abantai horrekin, 10 puntuko abantai horrekin Kaborekiko, baina argi du, jada bere ustez Ondarroa nahiko urruti dago, eta argi du, jada bere taldea playofferako pentsatzen egon beharra dagoela, eta prestaketak norabide hori hartu behar duela. Argi dago. Ba hori prestatzeko honena, horrelako estropadak egitea, eta emaitza hona lortzea. Ontzi bat, Kaiku Karesi. Kabo 5-era, ea mendik aurrera nola moldatzen diren Boiroko gorriak. 4-5 atzerapenarekin. Ia beti erori dira, Bai. Beno, baina joera, begira, Ondarroak 6 oren galduta, Ziabogan ere bai. Harritori nago, batez ere kanpoko kale horietatik. Bai, zer gertatzen den, Bai. Buelta nobeto. Bueltan, bai, gu beti kontu igualekin. Baina, horixe dirudi. Ez dela aspertu, ingo zaizkigu ikusleak, Ibo. Hemen Jimeno. Eta zer den, Kaikutarren urrengo irudi ikusten dugunean, bi hankekoak, beti dago bat, nolabait erritmoa markatzerako garaian edo nagusi, eta kaso honetan Crespo da hori, behar bada, Uro gazteak zaindu egiten du, adibidez oso nabarmena da, hori lekitxarra ontzian, Aginagak adibidez nola zaintzen duen osertze, Bai, begira, Mikel, ez dakit antenan baina izan du, horre ere bada nolabaiteko jerarkia txoa, bat beze baino veteranoago, eta hor gertatzen da esate baterako, hankeko pareak urte luzeak egiten dituztenan orduan bai, erki, goiko trainerutan, eta, horrein, ez datorkit, pareren bat, ez da, baina hori ere gertatzen da. Bueno, Uztarri bereko biri bezala xe. Bai, hori da. Luze bukatzen, gustura, Jimeno. Bai. Hau normalean beste aldera gehiago entzuten dugu. Hemen raskadu, bere betaurrekoekin. Kaiku Kabo hori lau, begira Kabo. Kabor kanpokalde hori aprobetxatzeko moduko ongo da gaur, Handik... Kabo laugarren kaletik. Airean datoz barruna, laugarrenetik. Oraindik esango dugu, Ni behintzat, beste dozen ardire mataldi izango dugu. Arratxaldo zoan zen. Hori bai. Bai. Kabo ondo dator, baina alderantziz Ondarro hirugarren kaletik, ez lehenengo luzean galdu duena ez du galdu, baina oraindik metro asko falta dira. Lehen luzean 8 segundo galdu ditu, eta orain 9. Kaleari utxiz, Kabo. Bai. Bueno, post txiki bat, Kaboko gorrientzat. Beste entrenatzen jarraitu behar delako, eta estropada jogatu egin behar delako. Duintasunez jokatu behar da. Maila galduko duzu, Kabo da kruzara, 2 aldiz lortu duzu bandera bat, Eskola Beligan, urte oso onak egin dituzu. Aurreko demoraldian aurrez jetxi zenean, komentatu benuen, azkenean erabaki zutela otsailean, ligan ez zutela parte hartuko, ez zutelako kuadrilla sendo ikusten eta utzi egin zuten. Bai. Hauek orain arte egindako bidea eta hartutako erabaki sorta hori errespetatu egin behar ditugu, Eta, aurten oso egoera gordinean daude, bai, jakitun dira. Erritmo oso baixuan, Bai. 32 palan, eta ongi dago, Bai. Ongi dago. Estropada ezberdina ari da egiten, hanketik entrenatzailea jarri da. Behar bada, ikusi dugu aurreko estropadeetan itota bukatzen eta larri, igual erabaki dute guazen, erritmoa neurriak egokitu, hori da. Eta guazen probatzera, noski, inoiz ez da berandu. Ondarroa orain txukunago. ¡Atrás todo! ¡Atrás todo! Sordoak hau. Ira, zenfilazio ezberdinak, Are zenfilazio kaskarrarekin sartuko da, Daniel García, balantza.
Ares eta Kabo. Ares aurretik, sartzen. Hamar eta hamaika Kaikurentzat, Aresek 10 eta 15, Kabok 10 eta 16, Ondarroak 10 eta 20. Gaten du estropada hausteko garaia dela, Kaiku eta Ares aurretik, Kabo eta Ondarroa gero. Ea orain brankaz. Ondarroa sortzira lehenbiziko ziabogan galera hori zuen. Bai, bigarren luzean ez dute segundu gehiago galdu, hala ere tarte handia ikusten da, Hemen Bizkaitarra trainerua, psikologikoki asko lagunduko dio Parrillari, estropada on batek gaurko honetan. Anolatua beraz, zaz. Bai, estribor, Diego Muro. Bai. Paladari begiratu ere egin gabe erraunari. Ares jokatu da orain bigarren. Maniobran oso parean ziren, 10 eta 15 markatu du Aresek, Kabori hartu dioguna 10 eta 16. Orain, 2-3 segundu Aresek Kabo da kruzi. Kaiku lehenbiziko luzea egiten 5 minutu eta 5 segundo. Bigarren egiten 5 minutu eta 6, denbora berean. Bai, bai. Espaldatik Zerejido, bertako ez da, Mikel? Bai, Zerejido gaztea, bai. Haure ari da pixkanaka, bere urtsen. Lehen urtean Castro naritu zen, hankeko lanetan, Jortarekin ikastera bidali zuten. Eta, bai. 1, 2, Efren, ¡tac! ¡Sigue llegando! ¡Armao! Freni, erdiko zaldia hor, txesambulo dia. Indartsuari, eskatu egin behar. Markel hirugarren tozan gaur, lortza. Tenemos que tumbar la proa atrás, ¡Una! ¡Exagérame! Zerejido laugarren estropa izan du. ¡Largo! Izan dugu, estriborreko hankekoa dantzan dabil, Diego Castro egin ditu 6 eta Diego Muro 7. Muro hau Castroko semea da. Karrobikoa gaur, Daniel Gartzia, Zerejido, Zumbeltz, eta Mielgo. Bai, Hala begira, orain Ondarroa Kaboren gainera. Ondarroa lehenbiziko luzea egin du, apala. Orain Kabo, barkatu, orain Kaiku eta Aresen abia duran dabil. Bai. Joera ikusita, pentsa daiteke Ondarroa buelta emango diola, egoerari eta aurre hartuko diola Kabori, baina ikusiko dugu. Gaur behintzat, 3. luzearen zati eder bat eginda, Kabo ez da erori orain. Eta etortzeko kale oso gozoa du, Hora narra nola atera duen, erraz darama. Bosatzeko itxasoa dago, Barrankaz, hortxe, normala da, itxasoan gaude, koaztea ikusten dugu, gora eta bera. Itxasoa baita, baina ia ez du, nola baitere ez du kalterik egiten, enbarazurik itxasoak, kanporantz. Arazorik gabe doaz. Kabo eusten, Bai, bai. 14 minutuen eta 7 segundora. Azken 6-8 estropadetan baina hobeto. Iriondoren datuak ikustera nintzen, lehenengo eguna du, hankeko bezala. Baina Istriborreko banda horretan, ontzi erditik eta bitik aritu da, 3-tik, 4-tik, eta guztira 12 estropada egin da dator. Hau da, denak egin ditu. Zerbait ikusiko du, bere prestatzaileak erraztik. Horein bakarren batek esango bali. Kale aukeratu. Eta hartzekoak itxasuan etxaizkit gustatzen. Sekula, Helduko nioke laugarrenari, Mikel. Lehenbizikoari baino. ¡No soltarme el bote! ¡Atentos, que ha hecho malo! Zer esan duen, gertatzen da, itxasuan. Bai, justu kanpokaldeko bai. Urbiltzeko garaia. Hori ez da esan bat, sentitu egiten dute. Bai.
¡Está Buenos Aires! Joder, Hemen Jimeno. galiziarrak, goikaldekoak, Zona zarete eginez. borraskado. Txamarrekoa. Aize pixka, bai. Bai, 13 kilometro, Bai. lehenengo ufada Bai, gamarretik bai, gora. Iragarrita bat zeuden, Nik hemen apunte ekarri dut, 15 kilometroko ufada, iragarrita genuen, beraz. Ea baliza. Kaikuk ondo, aitzekiari gabe. Anarez. ¡Vertical, equipo! Osori gabe, onda, ara, Kabo Zabaleti, begira, Kabo. 15 eta 43 Kaikuk, Aresek 15 eta 47. Kabok 15 eta 51, Ondarroak 15 eta 52. Ea orain azken luzea. Parean atera dira. Kabo eta Ondarroa. Baina, Xanetek olatutxoa du hartu, zerbait aurreratu da, tosta pare bat dintza. Kabo ere, Bai, Kabore hor da bi. Bai. Xanetzen ere, Miguel, aurten urteago mazterra, Estropada jokatu. Bata bestean atzetik. Denak, Horixe behar du gazteak. apustu latza egin zuen, honen alde erraztik eta ausardi ere behar da. Epailearen. Zer da bil? Zer da bil, Orio. Eta hor, Kaiku lehenbiziko kalera. Bai, Kaiku lehenbiziko kalera eta esango nuke, Areseke, zertxoe baborrera egin duela. egira hemen, hor dira, Ares eta Kaiku bia lehenengo kalen zartuta. Bigarrengoa libre orain, ¡Fácil! ¡Dale! ¡España! Ondarroa bere kaletik, Eta orain Ares zer? Orain ostelare baborrera bezala egin du, begira, estriborrera barka. Ondarroak aurre hartu dio Kaboria dani. ¡No sueltes! ¡No sueltes! Hau ez da maitu argi, Ez. Eta iruditzen zait batez ere 3. eta 4. kaleak hobeak direla lehorrera Azken metroetan. Bai. Luzearen azken erenean edo, hortxe, Hori, eta begira, Jimenok nora ale puntara dakar, enfilazio ale arrokara dakar. zuzen. Kaiku Karesi 6, Ondarroa 10-11, Kabo 13. Lehenbiziko kalean. Kaiku eta Ares ere bai. Zer lebre raska edo ikusten dut. Enfilazioa batetik bestera eta bestetik batera. Aresen maniobra, bai. Ez da uberan sartuko, Urrutire titxo dabil. Ea. 6 segundo. Ondarroa traineru bat atera dio, Kabori. hor, Aizea Fernandez, ara, baborrera nor ari da bidaltzen. Kaiku behar du. Inola, ara, eta orain badua epailea. Kaiku ingana doa. Bueno, 6 segundora, mugan legoke ez. Bere kalean da, Kaiku. Bai. Kaiku ja legez dago. Kaiku bere kalean da. Ez dago arazorik. Eta atzetik Ondarroak, Kaboren aurretik. Eta Kabo eta Gureneko maniobra ostean. kolpe hartuta Kabo da Gureneko. Xaneteke laugarrenari heltzen dio. Bere kalearen ababorreko aldeari. Baborrei ari zai etengabe eskatzeko. Balantzako gortu ezinik baletor bezala, Jimeno. Oso estropada txukuna. Bai. Estadokoak, psikologikoki horrelako saio batek asko lagunduko duko arela. Santurtzi ondo jardun dela gaur goizean, gu ere bai. Bai. Eta hau funtsezkoa da, Mikel Playoffa prestatzeko entrenamentunak egin behar dira, eta entrenamentunak egiteko motivazioa behar da, puntaren punta. Hauxe, eusporik eta botikarik honen. Begira Ondarroa. Atzetik aurrera. Bai. Autopista. Laugarren kale ura azkeneko metro hauetan. Hemen, gure kailua, Kaikuren gainetik ikusi nola datorren
Aresi zazpi, Ondarro ere zazpira, Kabo bederatzira, Bai. Atzetik 12 segundura ere ibili dira. Bai, laugarren kale horretatik, Airean datoz. bai. Gero San Juan arituko da, eta horrezko txandan, Bermeo. Laugarren kale horretatik arituko direnak hoiesek. Eta Ondarroa zazpira, eta lehenbiziko ziabogan 8 zen. Bai, hor bada zerbait. Zalantzarik ez euki. Ondarroa Arezen aurretik, Ondarroa por segundo. Txandako bigarrena izateko posibilitatea dut Antiguako Amak. Hemen da Kaiku. Txandan Garaile. Bai Sinisteko Kaiku. kontuak. 20-57. Ondarroa bigarren. Behunde. Bai orain Arez eta bai Kabo. Kabo amaiera arte lehiakor. Bai. Asko da Oso hori. lehiakor. 20-57. Kaikuren denbora, 20-51. Ondarroak, Arezek 20-53. Kabok 20-54. Orain, iragarkia. Arratsaldeon berriz ikusentzuleok, zarautzen gara, Zarauzko ikurrinari dagokio lehen jardunaldia, eta lehen txandan Kaiku izan dazkarrena 20-56 denbora markatu dute, Sestaokoek Ondarroa bigarren 4 segundora, Arez hirugarren 6, Cabo da Cruz jarraian, aurreko estropa de tamaino hurbilago, 7 segundora. Zurea da hitza Eritz. Halaxe da, gurekin dugu Bizkaitarrako patroia Iker Jimeno, Iker zorionak. Gracias, buenas. Lo escuchamos de tus remeros. La primera vez que montáis aquí una regata completísima por parte de Kaiku. Sí, a ver, las sensaciones, como digo yo, todavía no son las óptimas, pero bueno, creo que ya la moneda ha caído de nuestra parte y ya era hora, ¿no? Después de todo el trabajo que estamos haciendo, la pila de horas que estamos metiendo, pues bueno, esto es satisfactorio al final. Desengranas un poquito el campo de regateo. Hemos visto que en el último largo enfilabas casi hacia las rocas, hacia el 1, luego has vuelto a tu calle a la 2. ¿Qué buscabas o qué has encontrado? Estrategia un poco, ¿no? Ponernos, ya sabía que, bueno, el último largo es complicado y al final tenemos que tener ese punto de picardía, ¿no? Me he echado todo lo que he podido a la 1 y luego, bueno, he ganado un poco mi calle pues para tener un poco más de ola. No me quería separar mucho de Ares, que era el rival directo, no quería dejarle campo. Y bueno, y nos ha salido bien al final. Nos ha quitado 3 segundos, pero bueno, contento. ¿Y pedías a los babores a tope? Sí, la verdad que sí, he dejado el bote a última hora, me he metido en los pies de los popas, pues para que meta todo el peso a proa, y he dejado el bote que ha hecho guiñada y babor, y hasta que ha entrado el bote. Iker, me decía vuestro entrenador en la previa, era importantísimo ganar ese colchón que tenéis sobre Cabo, pero ahora hay que enfocar todo al playoff, digamos, pero ir ganando regatas y si se puede meterse en la concha, y esto hay que encadenar para llegar bien a esas regatas de Bermeo y de Portugalete. Bueno, todo el mundo sabe que al final la situación en la que estamos viviendo no es agradable para nadie. Son 18 remeros que al final las cabezas trabajan diferentes, hay que unirles, hay momentos de tensión muy malos, buenos. Bueno, son altibajos que creo que al final esto es un plus para nosotros, vamos por el camino correcto. Creo que hablar de la concha, bueno, es lejos con la situación que tenemos, pero creo que paso a paso nos quedan todavía 4 regatas que creo que tenemos margen de sobra pues para mejorar y demostrar que podemos ganar la primera tanda sin dudar. Bueno, pues hoy lo habéis demostrado, zorionak, Iker, y a disfrutar. Muchas gracias. Artista bada. Pero, gustura dago. Beste aldera dagoenean ere gardena da, eta erraz antzemantzaio gustura. Bueno, pausu bat eman du Kaikuk eta garrantzitsua da hori, esan dugu. Santurtzi aurkari zuzena izango dute, auzokoa gainera, eta playoffa ikaragarria izango da urten ere. Apuntatu arrautzaleok egun hori zoragarriak izango dira Bermeon eta Portugaleten ikusiko ditugunak. Orain, bigarren txanda lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Getaria, gero Lekitzarra eta laugarrenetik San Juan. Goazen Hondarribitarrekin. Orbañanosek ia asteukarako aldaketak, igandetik larun batera eta gero igandera. Baborrean Xabi Salaberria hirugarrenean, Jokin Rodríguez laugarrenean. Olaskoaga eraman du, Ababor espaldaretan. Beltxor Ramunarriz laugarrenean. Aimar Kanpandegi, tosta bat aurrerago. Hemen Getariarrak,
Jon Larrainak prestatutako gizonak. Ba, Dotorea egin eta gero Galizia aldetik. Oiron batez ere 3. postura ederra izan zen, 2 aldaketa baino ez. Anje Etxaniz, estribor espaldan, Jokin Eizpuru, gaur aurrekalari Julen Manterola, Hanketik. mantendu du hortxe, hankatik. Demoraldia hasierako estropadetatik, hankekoak begira, orain. Bai. Gomez eta Manterola. Bai jauna. Hemen lekitxarra. Hemen ere aldaketak gutxi eta egin dituenak, erraz ikusteko modukoak. Betikoa, 3. tosta estriborrean Rubio Lanerako, Josef Cortez lehorrean eta bestea sartu dena, espaldan Mikel Juanes. Joseba Fernandez hor da ontzi barruan. Aurretik 3. da, entenatzailea oazen eskifaiarekin. Bueno, zera handia du, honek badakigu arraunlari multzo handia du, nobedadea, zera lesionaturi dagoela, Inigo Hartzailuz, Mikel, gaurranketik makazara. Biga ere bai. Hori da, Etxabe bigarrenera, estriborrean, beraz sartu, movimendu handi zamarrak, baborrean, Joseba bera 3. Laboa sartu eta Urbizu boskarrenera eraman du, eta espaldan beste ohiko aldaketa, Eskribano lehorrean utzi, eta Aritz Irigoien ababor espaldatik. Ondo mugitzen du, bere koarela badaki. Joseba Fernandezek, ez da beldurtzen den horietarikoa. Almoliarri ere, Mikel. Bai, Dotore asko. bai horixe. Arraunlariak pronto. Olako egunetan eta oain dala mende batzukan lanean da. Bueno, han inok espalden badaki, kargaleku bat ere bazen. Izugarria. Handazarratetik eta Mendialdetik ekartze zituzten. Bai. Eta ikusteko moduko, zera batzuk ere badaude, kartelak eta horlako museo ibiltari. Erakustoki dotorea prestatutakoa. Bueltatxo bat emateko, aparta, zarautzek badu ondartza dela, baina mendialdeak eta arkaitzak eta... Eta buruan hasia dagoenean ere, ederra tokia pixka bat argitzeko ere, ura. Haitze pixka dabilenean da. Bai, gogortxo orduan. Eta haizea aipatuta bikote, badabil, bigarren txanda honetan espero genuen haizea indartzea, eta hemen helmugako balizetan behintzat, esan genezake arratsalde osoan izan dugun haizerik gogorrena dela, ez da beste munduko ezer, baina badabil bai. 12-13 ufada izan dugu lehen, gero bataz bestekoak gizonezkoen lehen txandan, 8,6 kilometro ordukoa izan da. Eta emakumeetan 8,5 lehenengoan, 8,3 bigarrengoan. Amunarriz, Izagirre, Xagua eta Egaina Patroi. Bai, Patroi finak lau. Bai. Eskarmentu dunak, ofizioa ezagutzen dutenak, mugitzen dakitenak. Bai. Iluide luzeko bi, Amunarrizen inguna zer esango du Xagua bera ere. Zerbait, ontzia hor atzean mantentu Bai, du. eta lehen Nerea Perezek ere bai, bigarren zera hortan. Begira zaleak, ondo kokatuta. Hor, aterpe polita izaten da. Errepide azpia. Bai. Balkotxo polita Lasai dago, egoteko. da zaleek ederki ezagutzen dute, txokoa. Bandera txuria, Erne, semaforoa, berde! Bai, Balekoa. bai, garbia, hala iritu zen. Beno! Getariak asteburua aparta egin zuen. Oso ona. Eta boiren estropada harri-harria, Urdaibai duino, irabazita ondoko kaletik. Bai. Eta Ibon Galiziako asteburua aipatuta, getariarrak ere pozik, normalean emaitza kaskarrarekin bueltatzen direla Galiziatik komentatzen dute, eta oraingoan ez da horrela izan, eta beraz, esperantzarekin, esperantza goigoian. Bai, badituzte arrazoiak. Bueno, Ondarribek irtera ona. Bai. Azkar urte, denboraldi osoan ari da Ama Guadalupeko azkar irtetzen. Eta Ama Guadalupekoak badu erronka urten oso polita. Laugarren bukatzea ligan. Ziklo aldaketa honetan, iruditzen zait, Oso ona. garrantzitsua litzatekela. Oso ona litzateke. Ibili dira, laugarren, orain. Oandik estropada garrantzitsua falta dira. Gero balipa, Mikel, beste kapretxo bat aukeratuko dut. Lekitxarra urten poparean dabilen bezala eta hirugarren kale hortatik eta... Bela, ikusiko. Begira izea, 12 kilometro orduko. Trampaldore igota Egaina. Segi, Buka, Hor dituzuen, norabideak, datoak beko lehiatilean, goian ere bai, GPS-ak eskaintzen dizkigunak.
Haizea, ipar-mendebaldeko ikutuarekin. Bai. Eta Hondarribiak gora. dio. Errenta txikiari. Goazema, San Juan darren entrenatzailea uretan da. Bere laguntzailearen mesua orain. Zabaldo Rankera eta guazen luzizio, Venga, eta lanza, palada baukitzean, lanza emarkazioa. Guazen bila. Segundu pare bat. Zabaltzeko. Bai, Hondarribiak Getariari 2, Lekitzarra 5, San Juan 6. Orain ere. Gaur arratsaldeko 4. txanda dau. Joera berdina. Begire itxasoa irudi horretan. Olatua badaude. Ez dira oso handiak, baina ikusten ari gara badaudela, beti bezala. Gaur Getari aldera nijoala, Mikel motorrean begiratu, hortxe, Zarauzko hondartza parean eta olatua lertzen. Metro erdinguruka, presta ez. Lertzen diren olatu horiek denak hemendik pasatzen dira. Argi dago. Eta horiek bultza egiten dute. Orain ikusten ditugun olatu hau egiten dira, han lertzen direna. Begira, orain ere, 3. da 4. atera ezinan nabarmena. Txanda hau hasi denetik, gehiagotan ikusi dut anemometro 10-etik gora, 10-etik bera baino. Lareun metro. Hondarribiak Getariari 2, Urruti xamar, Lekitzarra eta San Juan. Kasualidade izango ote dan, ala ez, baina 3. da 4. kaletik doazenak atzetik. Ea gero buelta. Eta bai, horre nolabait ere Urazala ilundu eginda nabarmen. Ara. Bai. Eritzek esan dagoen, ados, erabat. Bai, itxasbera autoritan bi ordu terdi, Maria aldatu denetik eta... Ea. Beste segundo bat, badaki Josebak, orain nola behiratu duen. Estriborrera. Bizi, Hondarribi, Ez da mazazpi palada. Getari ere bai. Auspoarekin, bai, hori ematen du itxura hori, Abaniko, erritmo unean, 37 paladan. Ematen du txanda hauzia dugula. Vamos a man. Barruan bagondo bizela, Mikel. Berdi. Bai, anaizia, bai. Lan gutxiago egin da. Bai. Hortxe distantzionarekin amunarriz, treneru terdi. Esartzerakoan. Arazori gabe, batak bestela. 5-0-0, Kaikuk baino 5 segundo gutxiago. Oso antzekoa. Getariak 5-0-2. San Juan eta Lekitzarra. Aukeran asko San Juanek txoganduta. 5-0-9, Lekitzarrak 5 eta 10. Kaboren denboran San Juan. Azkena, ziabogan Ondarroa, 5 eta 14. Gero bigarrena izan da, lehenengo txanda. Diferentzia handiegiak iruditzen zaizkit. Luze bakar batean, Hondarribia eta Getariaren lan onari ezerken du gabe, ez sinisteko zerbait ez dagoenik. Ea. Aldapa bera. Eta argi GPS-ari orain. Matematikoa baita. Ea zer dioen, San Juango bigarren entrenatzaileak. Aldatzen dago, Venga, guazen, gorpuzak harin, abiadura eman eta bukaeraino, tokita, bukaeraino. Andoni Galbanen izen agertu zaigu, Andoni Galban Kaikuko nesken prestatzailea da. Hondarribiak Getariari 2, San Juan 9, Lekitzarrak arazoa ditura. Harrapatzen ari ditu. Bai, egainaren hitzak. Begira, Getari etorri da orain, Hondarribiaren gainera. Parera. Begira branka, bai. Bai, begira branka. Bizkor Getaria.
Nik uste dut orain lehenbiziko kaleak barrurantz asko sufritzen duela. Han bestea unasek. Kateatu du. Han San Juan airean. Hauek ez dira kasualitatea. Dagoeneko hartu diogu tankera gaurko honi. Begira nola doan, berriro. Eta oraindik 3 minutu luze falta barrura, San Juan 6 segundora. Enitzateke ezertxo ere harrituko, bigarren balizara aurretik etorriko balitz. Eso es. Aurreko egin batera behintzat, bai, seguru. Hau da hau, beste behin etorri, ona, eta ez errestak egula. Lekitxarrak, asmatu ezinik hor, 11-12 segundoko galerarekin. Ea, San Juan darrentzat, aholku batzuk. Ander, olatu baten gora berakin, 2-3 segundu goaz, atzea aurrea, segi hortan, 5 segundura jarri geha, oso ondo, segi hortan, segi. Momentu abellatu bai, segi. Mikel, harrapatu ditut bi ababor begira, bat entrenatzaileak, lizentzia badu Fernandezek, ababorrankekoak ere bai, ez zineutxi. Non ote daude, estriborrean kontrarioak. Patroiak dioena, egi ote da, Han Joseba ere. Atzera golbili da, Bai, biziri dago Hondarribia, nola ez? Segundu bakar batera, burrukan. Hor dira biak. Etzateko. Lurrea hori da. Ekarri, hay que traer la palada. Ekarri, nos vamos. Ekarri eta segi. Etzan eta rauna ekartzeko. Azmatzen ez duena lekitio da, Lekitio 15 segundoko galerarekin, Ziabogan 5 atzerapena zuen, orain 9 gehiago, galdu ditu. Konparaketan, datu hortxe. Arraunlariak aurreko antzematen du. txandakoekin, konparaketan, egira. Arraunlariak antzematen du. Olatuak atatzen denean, pasara, uretan, azkarrago, bizkarra, errezago erortzen da, eta abiadura sumatu egiten da. Eta San Juan ere ibili da, gerturago. Bai, izan da, maniobra egin, eta hor kanpokaldeko lehenengo metroietan, hor hurbildu da asko, orain, 9-10 segundora dira. Bueno, lekitxarari buruz esango dugu, txandako azkena dela, baina kaiku baino 2 segundu gehiago erabiltzen ari dela. Eta orain dikan, 10 minutura ez gara heldu. Olatuan orain bai, zagartzazu. Olatu gainean, 39 jarri daune batean, Hondarribia. Hor, berriro. Hondarribia eta Getaria. Txanda kontrolpean dute bi hauek. San Juan hirugarren, urrutitxo, aukeran, lekitxarra. Laizola eta izpuru aurrekalari. Balantza. Balantza, bai. Baina begira nola libratu behitu. Baldetik, bai, bizkor. Parean irtengo dira. 9-56, Getaria eta Hondarribiaren zat, 10-02, San Juan darentzat. Orain lekitxarra. Bai, lekitxarra. 10 eta 11, kaikuren denboratan. Estropada erdi eginda, lehen txandan garaile kaiku haien denboratan lekitxarra. Orain Brancas, Hondarribia eta Getaria. Parekatuta, San Juan zazpira. Ea San Juanek kanporantz eusten dien. Horla, galera honekin balego, hirugarrenean, bizirik legoke eta azken luzerako. Unea seizak irreposik. Goita mazazpi pala Hondarribia. Getaria demoraldi oso nari den. Oso ona. Zeigarren lekuan, inolako arazori gabe. Eta tarteka, distira unekin ere bai. Brancas, Hondarribia, estutzen eta estropadaren buruan kokatuta une batez. San Juan, zazpira. San Juan darren prestatzailearen hitzak, bigarren entrenatzailea du. Ustu, atzeaino, gorputzak eta atzeaino, 10 batekin, gurpila martxan jarri. Usteko orain,
Azken luzean etorriko dira aukerak eta Bai. sufritu beharra dago. Hola, lehenbiziko ziabogan, 9 segunduteko galera zuen. Hondarribia. Abanikoarekin arraunean, 36 paladan. Ezeretzetu. Lekitxarrak 19 segunduko galera, Kaikuren atzetik izango geruk, konparaketan, 2 segundu gehiago erabiltzen, beste datu on bat, Kaikuren jarraitzaile diren guztientzat. Ikusteko, kuadrilla, ez dela erori, eta bizirik helduko dela playoffen. Ondarroari lau jango lizkio, hala ere urti legoke. 16 puntu daude, txelkapenean. Ondarroa eta Kaikuren artean. Begira San Juan orain sufritzen beke. ¡Atentos! Momento. La vuelta hemos arriba más rápido que ellos, ¿eh? Claro. Cabeza ahora hasta la bulla. Claro. Reventar ahora. José Miguel. Hola baitere, eutxi ari zaie. 7 detrás, ¿eh? Ai. Gaina, harrapatu. Bueno, esan egin behar, horrelakoa, Maikara daude, 7 segundu atzetik. Nor baino nor, ze burruka gogorra Hondarribia eta Getaria eskaintzen izugarria. Begira, kale bat estriborrari manda biak, San Juan baino metro gehiago egin beharko dituzte. Nola nahi ere, eta lehenbiziko ziabogan konturatu naiz, biak oso zabaletik etortzen dira. Eta hauek badute ziaboga hartzeko era, biek dute zabaletik etorri, zerbait pasatzen baldin badere, baina baborrek garbi libratu, atzeko txopa libratu ez dadin. Segi. Horain San Juan, begira, zazpira zetorren, orain Zambulu aldia, Bai, hau, kale horrek une txarra hause du. Kanporantz, minutu terdi falta denetik baliza bitartean. Hondarribia, aurreko txandakoekin konparatuta, hemen Lekitxarrak. ¡Hartu martxan! ¡Borobilda pasa! 22 segunduko galera, bigarren txanda honetan, Hondarribiaren atzetik. Orain, arezen denboratan, ari da Lekitxarra. Behin-behineko selkapenean, estropada puntu honetan, 6. alitzateke. Eta lehenengo aldi, Zufada, 15 kilometro orduko. Bueno, 180 metro. Hauxe du laugarren kale horregunek azkarra. Horre ikusten dira, kolore diferentziak eta leunaldiak eta ilunagoa ere bai, eta begiratzen badugu Donostia aldera eta Igera aldera eta hor belainoa sartua dago, Ibon. Bai, igeldoko zera ez da. Hore da. Gaztelu. Begira, apa. Hor mugimendu pixka bat, nik izan behar banu, baino gehiago. Igo da, Bai. Ansaberi abizua. Sartzen ze. Begira, zabalagotik, Getaria. Biak balekoa. Hondarribiak eta Getariak 15 eta 26. Aurrez Kaikuk 15 eta 43 markatu du, 16 segundu gehiago. Orain San Juan. Urrutitxo geratu da. 15 eta 28, 11 segunduko atzerapena San Juanek. Hemen Lekitxarra. Arezen atzetik. 15 eta 49 behin-behineko zelkapenean 6. denbora. Orain zer egingo du una Xizagirrek. Lehen ere hause gertatu da. Maniobra egin eta Getariak aurre hartu. Bai. Segundu bat orain Getariak Hondarribiari. 17 kilometro gora egin du, bai. No perdones que se van. 2 segundo. San Juan 14, Lekitxarra 22 maniobra ostean ordutxe datoa. Lehen ere hause gertatu da, Konparaketan orain, San Juan, aurreko txaldan garaile izandako Kaiku baino 5 bizkorrago. Eta Lekitxarra 2 motelago.
Getaria olatuan, Getaria olatu hartu eta norabideekin zer, Getaria bere kalean, bueno, eta Munarrizek bere kalearen, Getariak olatu hartu du, Olatu oso luzea. Bai. Oso luzea. Orain argi, orain ea jartzen zaion bestea. Begira, eta baborrera, eta una ez baborrera. Agindua, hor baina nozena seguru. Honek kritiko hau, ondarbiak segin behar du, bat kateatu arte. Beste horiek arrantzan ari dira, guazen ababorrera. Beste aholku bat San Juan darrentza. Asik behar popatzen, bere. Amarreko guantekin, aberatzen dut zuzor, Venga, guazen. Amarreko eskatu du. Erritmoa gora, bai. 2 segundo, Getaria... Esperantza airean dator. Bai. Airean dator. Eta uste dut, baborrera joan da, asmatu egin duela. Unasek, 6 aurretik. Bai. Ze ondo doan ontzi hori. Horeka ederra, nabigatzen dotore. 6 segundo. Hogeita mazazpitardi, bai. Hande txanik, espaldatik gaur. Zeinen erraz, aurrekalaria bera ere, Ondo. Ekin eizpuru, Aitu nahi! Iru lau bost, babor! Bantek! Atento bitik! Guazemat! Guazenei! Kaiku lekitzara baino 6 bizkorrago estropada puntu honetan. 5 metro falta dira. Litekena da, Kaiku lehen txandako garaileak, bigarren txanda honetako azkenengoa pasatzea. Larri bili. Bai. Hor, pare bat olatu kateatu ditu, eta bi treneruko aldea lortu, eta horrexekin, Getaria aurretik. Harrigarria daz, energia piloa duen Unase Izagirre. Hola mugitzen den. Mugitu, agindu, baina goxo ere bai tarteka Eta dagoeneko ibilbidea eginda, eta patroi batek behar duen jerarkia irabazita treneru batean. Bai. Eta dagoeneko hau este duela 4-5 urte edo 6 urte ikusi genuen mutil gazte zera ura, ez. Hau nagusi dago treneru. Bai. Han bestea, 9 segundo. Patroi honen galoiak hartuta dago, jadanik. 3 traineru, Getariak Hondarribiari. Eta begira, Mikel, masterra honek ere, baborrera jodu. Castron, gogoan dut Hondarribia ondoko kalean zuela nola, bere kaleari kalea defenditzea erabaki zuen, orduan etzitzaien ondo atera, gaur bai. Lekitzarrak ezinean ikusten ditugu, Hondarribia begira, palada diferentziare, 44 palada, Hondarribiak beti izan du, estropada dukaeran, igualdi zera. Erritmoa sarritza, joan deneko urte. Oso dotore Getaria. Orain arteko denborarik onena. Lortuko du eta Erne, hautagaitza bihar orezko txandan aritzeko. Bai Getaria! 20-18. Bigarren Hondarribia. Bai Ama Guadalupekoa. 20-26. San Juan, bai San Juan! 20-22, hirugarren denbora. Eta orain, Lekitzarrak, azken txampan sartuta. Kaikuren, 26 Kaikuk, atzetik, segurazki, atzetik. Bai, oraintxe amaitu dute, Kaikuren atzetik, segundu terdi bat gehiago. Kaikuk 20-56, Lekitzarrak borobilduta, 20-58. Beste tarte bat iragarkientzat, eta jarraian orezko txandan lehen kaletik Orio. Bigarren kaletik Zierbena, hirugarrengotik Donostiarra, laugarrenetik Bermeo Urdaibai. Gogoratu Zarauzko ikurrinaren lehen jardunaldia dugula jokoan.
Arratsaldeon berriz ikusentzuleo, Zarautzen gara, Zarauzko ikurrinari dagokion lehen jardunaldia hemen, eta bi txanda jokatuta Getariak markatu du denborarik onena. 30-17. Bigarren Hondarribia, hirugarren San Juan, laugarren Kaiku lehen txandako garailea. Jarraian Lekitzarra, Ondaroa, Ares eta Cabo da Cruz. Hor dugu eritz, pronto, prest, Unax Eizagirrerekin, aurrera. Bai, bikota aipatu duzu Unax Eizagirrek duen energia, hemen ere ez da gutxorako, Unax zorionak. Eskerrik asko eritz. Bigako hemen kanpotik behintzat, Hondarribiaren hasierari eutxi egin diozue ongi, eta gero azkenengo luze horretan, laugarren luze horretan, olatu luze eder bat harraputa, hanka egin duzue? Bai, hori da ez, gure ekipua gehien bat teknikoki oso ona da, baino indar falta pixka bat dakau, eta orduan beti dakigu salida normalea atzetik hasiko gala, baina bueno, eltzin dio, uste pare bat atzetik inala, baina guztua gaina zen juten kanpoa, auspua behotu gabe, eta barroak alargo oso ona bat indegu ez. Erdiparian hor txekin jauen, da zan dio dekipua, sinistu, han parian baldin baga bartu egata, aurte egata. Unax, azken luze horretan gainera, ez dakite haizearen norabidea aprobetxatuz, baina hirugarren kalerutz, gero berri amaieran bigarrenera sartzeko ez da, eta haizearen gatik izan den, ozer gaitik izan den? Bai, gehien bat hori ez, han markatzezun pixka laura bezala, eta heldu nahi nion, porque hemen rebota ondila zehon da sartzea kostau idezan, eta bueno, ematen du azkenengo larguan asmau indeula ez. Lau aldea pixka hartu, olatu eder bat hartu dugu da, bukaeran betire playa aldea lantzar bat etortza, eta azkenengo hori aprobetxau da, alan dema honen aita. Unax, gogotxu zinen, nire konpainian egoteko, notizio hona izaten baita hori zure traineruaren zat, Galizian ezin, uretara espainitzen izan, orain bai, bi jardunaldi jarraian txanda irabazten, pentsatzen dut hori beteko zaituela horrek. Bai, hori da, ez, gu beti bigarren tandan ibili geha, eta bigarren tanda irazte beti da zaila. Beti da Hondarri bat, Orio bat, Bermeo bat, osake beti da zaila iraztea, bueno, azken aldian pixka goruntzuaz, geuta beto arraun egiten da, hori, aurrengo aldi hemen, da aurreko urtean aurrengo aldia zan, bigarrengoa bandera zan, agerrala da nurrengoan bai. Agerrala da Unax, denbora 20-17, bihar horreko txandarako bai, denbora horrekin? Bate faiatu inberko zu, no? Denboa bastante ona da, baina... Bueno, nire izango dut, batzko bezala, agarro horren gehan bihar. Oso ondo Unax, zorionak eta disfrutatu. Eskerrik asko eritz. Unax Eizagirre, non irabazi zuen bandera lehen urtean, Ibon? Bai, gaur 8 joango horren lekuan, ez da? Patroi, haundi baten, aurrean gaude, Hori da. Hau nik, patroi haundien zerrenda murritzean sartu daukat, hau, Eta gaztea da. Oso murritzean, Eta gaztea da. Eta ikusten da urtetik urtera gainera, jerarkia, progresioa zera ikusi egiten zaio. Bueno, hori jotarrak hemen, elkar hartuta animatuz, guazen eskifaia orkestera. Lehen kaletik arituko da, Liga irabazteko hautagai nagusi eta bakarra. Bueno, Mikel azkeneko estroparekin alderatuta, arruti bere lekuan, espaldatik, aurrekalari ikusi genuen, egia zu hirugarrenean, Lizarralde laugarrenean, elortza barruan, iruditzen zait, gehienok ligan, espero genuen 14ko atera duela Iker Zabalak. Hemen Zierbena. Bai, Zierbenan ere, egia esan aldaketa gehiagiz, Alberto González eraman du bitik bostera, Urdax irutik bira ekarri eta Jose Angel Gartzia sartu. Palazuelos aurrean eta Iñaki Urkijo Ababor espaldan. Ibañez estatu batuetara joan eta gero, zein kokatuko hor eta Alberto González Asturiarra. Hori da. Hemen Donostiarrak. Bi aldaketa, ia asteburuko biak. Igor Frances Arraunerako, Jaime Lara laugarren tostara eta Izmendi lehorrean. Eta estriborrean, Repeto. Gaur atxeden eguna berarentzat, Xabatola etxea, boskarrenean. Urrengo kaletik Bermeotarrak eta hanketik Bernardez. Bai, eta Egira, arraunlari modernoaren irudia. Hori da, hortxe, estriborranketik, Imanol Karuezo estriborrean hirugarren tostan ikusten dugu, Kaleja beste behin espaldatik, eta Ababorrean Kaion. Gero Perez eta gero Portugues. Hori askotan egiten du, Jon Salzamendik, Jerai Kaion, hanketik jartzen duenean. Eta boskarren tostan berriz, Michel Cisnero. Gorkaran berri, Zarauzko ikurrina lau baditu, bere palmares dotore horretan, bosgarrekoaren bila, hemen da.
Gaur goizean hemen zen, estropada ikusten, da, bai. Etxeko hiru txikiak urdin eskantzita, enbata bultzatzeko go. Pozoia sartzen. Bueno, egurra, Mikel. Bai. Begira paladak, Berrogeita mairu Donostiarra, hori momentu batean berrogeita mar, zirbenak. Donostiarrak eutxe egiten du, berrogeita marretik gora. Karagarria dagoen hasiera. Donostiarra eta Zierbena estropadaren buruan, Orio eta Bermeo hortxe dira. Txanda hasi denetik haizea 10 kilometrotik gora. Bataz bestekoa bigarren txandan 11,9. Ia 12. Eta orain ere horti dabi. Bueno, esan behar banu. Azkeneko txanda da gaur arratsaldeko. Ateratzeko, barruko kaleak hobeak, etortzeko kanpokoak. Hori ematen du behintzat. Hankera hori hartu diogu. Bueno, Bermeok 2 segunduko galera badu. Laugarren kale horretatik. Inorrezta ongi atera hortik. Ez. Gutxi galtzea, hor helburua. Bai. Gero errekuperatzea. Azkar, estropada burua, Lazkano. Honek arronketa zabalduta Zierbena bai. Hemen hori jo. Zabala prestatzaile eta Ander Zabala prestatzaile fizikoa eta arraunari bikaina. Bigarren tostan, txeko sofan dagoela ematen du, erraz arraunean. Munduko txapeldun izan dako, arraunari harrigarrietakoa. Eta edozin lekutan jarri eta arraunea moldatuko dena. Erakutsi digu hori ere. Hau da irudi bikaina, Jaun Andreo. Eta hemen zortzi palada hori, zazpitardi zortzi. Irteran eta horten hori honek ez markatzen du GPS-an irteran, aurreneko aldiz bere referentziarik honen. Gero azten da nola ere mine egiten. Begira, hon lehunaldia ere badu kale honek. Bai, entzun, kanpokoa geratu egiten direla. Oan, hemendik balizara. Hemendik balizara. Tarte ona. Bai. Konparaketa egiten badugu, ohorezko txanda honetako ontzi bakarra. Bueno, ez, Bermeo eta Donostiarra une honetan, Getariarekin konparatuta parean da Donostiarra eta Bermeo atzetik. Begira, Orio bigarren kalera eta Zierbena hirugarrenera, eta unasi entzun diogu eritzi esaten, hor zikina badela. Bai. Hori ez da kasualitatea, hori ez da inolaz ere kasualitatea. Bermeo tarra sufritzen. 5 segunduko galera, behin-behineko zelkapenean Bermeo orain 6garrena litzateke. Getariaren denborak hobetu ezinik, Hondarribiaren irtera oso ona izan da, baina gero Hondarribiari bukaeran 8 segundu sartu dizkio Getaria. Bermeo 6, gero badakite kale etortzeko ondo etortzen dela hortik, orain, psikologikoki zaila izaten da honi aurre egitea. Hori da, oandik metro asko falta dira, beste lareun, balizara iristeko eta zu bitraineruko zuloarekin, ez? Zierbena irean doa, kanporantz, Bai. Irean Zierbena kanporantz. Eso es, sigue. Hondarribiaren dotore joan daba, begira, konparaketan, Donostiarra bira, Orio irura, Getaria laura eta Bermeo 6. Donostiarra, 39 paladan. Zierben ere bizian txera erritmoen, Begira, Palazuelos. Horten denak, horti, Mikel. Hankatik egin dituena. Pello Lopezen aldeko apustu egin du, hankeko tokirako, eta, bueno, arrobikoa da gainera, eta, bai. Horrein balizaren bila, laurak eta metro gehiago egin beharrean, Zierbena eta Orio. Donostiarra ere ez dago gaizki kokatuta. Bueltako luzerako. Poparean erakustaldi ederrak emandakoa dira hemen, Amarreko orentxe, Bueno, eta Bermeok eutxi egin dio horrein, 6 galduta joan deneko 2 minuto luz horretan. Bai, nolabait luze honen lehen erdikaldean galdu du, galdutako. Ea orain. Zabaleti Lazkano,
Zori gabe, Donostiarra ere hortxeken gainean, Lau eta berrogeita amasei Zierbenak, Donostiarrak lau eta berrogeita emezortzi, Oriok 5-0-0, Hondarribia lehen egindakoa, 5-0 6. denbora Bermeorentzat, Getariaren atzetik. Orain, Zierbenak 2 segundo Donostiarrari maniobra ostean, Hori 3, Bermeori 6. Ea, hemen bada burruka. Argi, hau zarauz da, eta poparean laguntzi 5 segundua. Ea ba. Hemen pentsatu edo zer gertalitekela orain, bigarren luze honetan. Orio 5 segunduko atzerapenarekin, ez da momenturik onen hau horientzat. Begira ze bizkor Zierbenak. Zierbenak, bai. Zierbenak Bai Donostiarra ere, eta Bermeo ere airean handik. Bermeo orain hasi da burrukan, erne. Bermeo, Orio, 5-6 segundo. Argi, Zierbenaren unea dau, Zierbenaren unea dau. Untzi bat, 4 segundo orain Donostiarrari. Erasoan Galipoak. Argi. Begira, berrogei palada olatuan. 5 segundo, aurretik goaz dio. Bai, eta nola gainera. Estropada txikitzeko gogoarekin dira, Zierbena. Bai, begira Donostiarra oso bizkor. 38 palada Zierbena. 3 segundora urbildu da Donostiarrak orain txartu du. Bai. Orain zuloan. Bermeo 8 segundoko atzerapenarekin. Erne hortartean Getaria legoke, Donostiarra 3 segundura da, Getaria Laura. Estropada puntu honetan, gero Orio, baitare Laura, Hondarribia ongo litzateke 5. bostera, eta Bermeo 7. Gero 10 gora galduta San Juan eta Kaiku. Bueno, hori ez dugu esango, ez da inundik ere kinkalarria, baina 5 segundo atzetik, zarautza atorrita. Bai. Hau luzea da, guaini bigarren luzean gaude, Begira, honekin nago harrituta. Zierbena eta Orio, baborra bilatuz. Oso bizi Zierbena arraunean, Zierbena badaki hau dala bere momentua, Egurtzen ari dira, asko estutzen haien burua. Boita emezortzeko. Bai. Agian luzetxo izango da estropada haientza, bate daki. Bueno, baina une gozoa datorrenean, aprobetxatu egin behar da. Saiatu egin behar zara. Bermeo sufritzen, 6. segundoko galera. Orio eta Donostiarra, Laura Orio, Donostiarra 6. Zierbena, errentaren bila. Ikurriak gogoratu, 2 jardunalditara erabakiko dela. Harrituta edo geratu naiz norabideekin, Zierbena eta Orio baborraldera bezala, Mikel, eta kanporantzere hori egin dute. Orio urrutiago ibili da, 3 segundora Orio orain. Bai Donostiarra ere. Hartu dute hauek ere, bizko datoz. Hemen garrantzitsua da, horrelako estropetan gora berazko, oraintxe 3 aurretik, oraintxe 6 atzetik, segi burua uz dela arraunean. Eta Ibon, bada espada, ez ezazu esan, biharreko estropada dugula, Bada espada, emakumezkoetan gertatu dena ikusita. Bada espada ez, Ibon. Arrituta, begira, bigarren kaletik, Dabil orain zen maniobra egin behar duen Gorka Aranberrik. Era bat zabaldu. Ari da, ikusi, norabidea pixkat estriborrera markatzen orain. Bai, baina urruti ibili eta orain zartu eginda. Urrukarako hortxe da hori ere. Zierbenak ontzi bateko errenta Orio eta Donostiarrari Bermeo 8 doa. Estropada puntu honetan Hondarribia 5 segundora zegoen, konparaketa egiten badugu, eta Getaria baitare, Erne. Getaria 5 segundora une honetan, konparaketan, baina Getariaren azken luzea txapela kentzeko modukoa izan da. Zierbena nolabait orain errentari eusten ari da, zabaltzen ez, baina eusten bai. Donostiarrak olatu hartu du. Donostiarrak olatu hartu du, orain txezul, bai. Ez daukatu, begirik dena ikusteko. Maniobraren bila, Bermeo ere badatorran kanpo kaldetik, 7 segundo. Zazpira atzera goibilida, amaikare bilida Bermeo. Hau da, zaioa hau. Aurretik Zierbena, hasi da maniobrakin. Lan erditan, Getariak 9 eta 56 markatu du, Hondarribiak ere bai, orain
Zierbenak 9:52, bat gehiago Donostiarrak eta Oriok, Bermeok 9:55. Ohorezko txandako laurak Getariaren aurretik. Segundu bat bizkorrago, begira Orio. Brankas orain, beste segundu bat jandio Zierbenari. Bermeo laura dago. Bai, era bat sartu da burruka. 11 eta orain Laura. Azken metro horietan asko hurbildu da, Eta konparaketa Getaria bostera. Zanbulu aldia, arratsalde osoan ikusi duan handiena bai. Hala ere 2 segundora da, Zierben aurretik Orio 2 segundo gehiago erabiltzen ari da. Donostiarra 3, Bermeo bostera eta Getaria ere bostera legoke. Nik gogoratu nahi dut, Getariaren azken luzea ikaragarri ona izan dela. Alegia, Getariak une honetan aukera guztiak ditu zera egiteko. Horezko txandan egoteko bihar. Argi Zierbena eta Donostiarra, epailea badoa eta joan dadila. Zierbena Donostiarraren kalean. Argi dago, agindua zein izango den. Galipoak ababorrera bidaliko ditu epailea. Komeni. Eta horrek Orio ere behartu dezake. Atera di. Eta orain obeditu egin beharko luke. Eta obeditzen ez badu, nire ustez, urrengoa, urdina. Pare bat aldiz edo aterako dio, hori txuria eta kasu egiten ez badu, urdina. Badoa, ez da pixkanaka. Begira, Mikel, urdei behir 3. kalera. Bermeotarrak 5 segunduko tartean Laura daude, Ikaragarria, estropada. Jaun Andreo, gozatu! Eta nire GPS-an ikusten dudanez, lau traineruak bikote erditik. Bai, bi kaleta lau traineruak. Bi kale libre daude. Ertzetako biak sobran. Bueno, lehenbizikoan zikina segurazki eta laugarrengoan ikusten ez den hori, korrontiak edo gauzak. Gero lagungarri den hori. Orain kontra hori. Orain haren kontra. Begira Orio kokatu da Zierbenaren parea. Lehenbiziko aldiz estropadaren buru. Bai. Lehenbiziko aldiz. Orain Urdaibaik egin beharko du maniobra zabaldu eta Donostiarrak berak ere bai, Begira. Hauxe dugunea, Bai. Y acaba. No vayas correcto, chavales. Metro txore gehiago egin behar, balizara. Hori da, Oriok orain duen koskatxoa, baina segundu bat badu alde. Donostiarra Laura, Bermeo bostera. Bejon deiela, Miguel, denei. Getaria 6ra, Hondarribia ere hortxe zen, estropada puntu hortan. Azken luzean sufritu dute berde. Nik ez dute zer baztertzen hemen azken luzean. Kanporantz ez da puskatuko. Orio nolabait inteligente bat ari gara ikusten, eta Zierbena burua hotz erabiliz, hortxe oso luze ona hasierakoa, gero ziaboga ostean ere begira nola ibili diren. Oriok sentsazioa ematen dit, niri behintzat, gero ikusiko dugu, pasaden igandean Boiron Donostiarrakin egintzuna. Parean bai, eta gero estutu egintzuela. Gero bukaeran aldo, bai. Hori ematen du, atzetik 5 ibili, orain 2 aurretik, ontzirik indartsuena, fizikoki eta pera dela. Begira non daukan estropada. Erne Bermeo, Bermeo narrigarriari. Urruti ibili da eta orain hortxe dago. Orain Bermeo ordea, zabaldu egin beharko du. Hori da, metro gehiago egin behar. Hemen Arkaiz bera ere. Lantzalari egin bada. Beste patroi bikain bada. Hemen Larrinaga. Donostiara bizi erritmoan, Oita meretzi, ia berroi paladan, bai zierrinaga. Hori jo ere bai, Antxe jetxida pixka bat. Bueno, 3 segundo hori jok Zierbenari. Donostiarra eta Bermeori 6. Eta Getaria estropada puntu honetan 10 atzerapenarekin genuen. Hondarribia 9. Gero eman du erakustaldia Getariak. 100 metro. Orain kokatzen. Badoaz balizaren bila.
Eta kokapen horrek anguloari eta begira asko markatzen du, ze motatako ziaboga emango duten, Orio metroren bat gehiago egin du, eta ez du ezer galdu. Uneriko zenean nabarmen. Lau segundoko errentarekin hasiko du maniobra Oriok, orain 3 berriz. Zabal-zabaletik, arazori gabe. Ara, oraintxe 15 eta 15. Zierbenak bi segundu terdi gehiago borobilduta 15 eta 18, Donostiarrak eta Bermeok 15 eta 20. Hondarribiak eta Getariak hor 15 eta 26. Maniobra ostean traineru oso bat Oriok Zierbenari. Haizea 14 kilometro orduko. Hori da, abiadura, Donostiara 6 segundoko atzerapenarekin, Bermeo 7. Bukaran ez dira hola izango. Ez. Horein zer. Getaria estropada puntu honetan 13 segundoko atzerapenarekin, Hor da Orio. Kale irabazi aldio, Zierbenari. Hortxe, Eta orain, lehenbiziko aldiz, 39 paladan. Orain bai, Mikel. Orain kale irabazten. Begira, Urdaibai eta Donostiarra. 9 segundoko atzerapenarekin dira. Bermeo lehenengo aldiz hortxe, Donostiarrari aurre hartuta. Ola larga de bandera. Gorkaran berri zen hori. Orain txedu estropada nahi zuen eran. Zierbenari 5. Pazientziarekin jardun dira, Pazientzia eta ematen dutatuak ez dakizu hor fizikoa ere harri. Noski. Orain gora, orain errengoan gora. 42 paladan. Nadie mira. Sigue. 7 segundo. Acabar, vuelve. Galizian azken luze harrigarria egin zuen, Badoa. Azken luze harrigarria egin zuen Oriok, eta gaur ere horretan ari da. Eta besteak hortxe 4 segundoa, hanka Oriok egin du. Bai. Solo está. Bat, aurre Mikel. 7 segundo Oriok Zierbenari. Bermeo 10, Donostiarra 12, Getaria 12 baite. Eta Bermeo Donostiarran aurretik, eta Bermeo orain olatu hartu du, ara. Zierbenaren parean da, Bermeo. Bermeo Zierbenaren parean kokatu da. Zierbena 7 segundora. Bigarren kalera, Orio bigarren kalera nabarmen, Gorka. Badu tartea, nahi duen lekura joateko. Larrinaga ere gozatzen etorreko zaigu, Donostiarrak sufritzen orain. Donostiarrak Getaria baino 2 segundu bizkorrago. Horrezko txandarako txartela hor bien artean dago. Estamos haciendo avería, chavales. Oriok egin du averia, orain 7-8 segundutan egon kortu da tartea. Xilik egoteko. 39 paladan. Aukera ikusten diot Berme hori, aurreruntze egiteko. Nola bukatu duten besteek ikusita hor laugarren kale horretatik. Eta hor irutzen kateatu dira horatua. Donostiarra sufritzen ari da, orain Getariaren atzetik. Hauek ari dira, txikitzen hauek ari dira. Estropada orain bukatuko balitz, Getaria bihar horrezko txandan. Normalena hori izango da, Paladas buenas, ola larga. Dale, ojalate. Tuze aurpegiak, Salbaino, Elortza, Adrian. Adrian kontra, Medina bat horrela ikustea. Bai. Eta tenak isilik, Eta begira, 9-10 segundo. Bai. Badoaz. Hemen kuadrilla dago, Mikel. Motorra dago, motorra, patroiona, entrenatzaile zorrotza, dena dago. Oriok 10 Zierbenari, 11 ere bai, tartea zabaltzen. Getaria eta Donostiarraren artean 5 segundoko zuloa Getariaren mesederako. Erne, Bermeo Getariari segundu bakarra. Eta Zierbena Getariari 2 segundo besterik ez. Bandera bideratzen ari da, Hori jo, gaurko honetan, eramango dituen 12 puntu hoietaz aparte, ikurrinaren erdia ere, eramango dute gaur hori jo aldera. Hemen bigarren lekurako dago hemen. Gerra zibila. Bermeo eta Zierbenaren artean, burruka latza. Begira, 43, 44, 43 eta 42. Azken metrotan, hor da, 100 metro jaun Andreo. Orioren beste erakustaldia.
hau da estropada bukatzeko modu harrigarria. Hemen da San Nikolas ontzia. Zierbenak segundutxo bat hartu dio Bermeori. Erne, Orio amaitzen. Hor da Orio, bai Orio! 20-0-2. Oriok 20-0-2. Estutzen txampa harrigarria. Zierbena eta Bermeo. Bermeok esango nuke bigarren. 20-14. Zierbenak 20-14, baina 40 bat eunen badaude. Getaria orezko txandara eta Donostiarra atzetik. Donostiarra 5. 20-24. Begira nola amaitu duten. Oriotarrek, erakustaldi handia. Estropadaren bigarren zati hori harrigarria izan daien aldetik. Oriok 20-0-2. Bermeok 20-14. 12 segundu eder sartu dizkio. 12 eta 15 euneneko. Hirugarren Zierbena, 12 eta 57 euneneko. Behin-behineko kronometraia da. Laugarren Getaria, bigarren txandako garailea, 20 eta 17. 5. Donostiarra, 20 eta 24. Begira, garbi, Bermeo Zierbenaren aurretik. Bueno, Bermeok atzetik aurrerako lan ona, 11 segundu atzetik ibili da uste dut 7. minutuan, eta ia Orioren abiaduran egin ditu, zenbat, 13 minutu. Bai, gaur egungo hori 12 segundoiek errekuperatzea, Ibon, oso zaila ezinezkoaren mugan esango dugu. Irudipena daukat, gaurkoa eta batez ere pasaden igandekoa ikusita, nolabait ere, fizikoki ere, eta ritmoan ikusten da, bat hori 37, bestek pasatxo, ekonomizatua ditza erabiltzen da, ez da? 13. binduan, hauek aldaketa bat badutela, beste martxa bat badutela, beste ikusten etzaien. Nik irudipen hori daukat. Bi estropada jarraian, eta ez martxa, ez edozein martxa. Behar bada, norbait pentsa dezake, Zierbenak energia gehiegi gastatu ote duen estropadaren lehen erdi horretan. Bere momentu ikusi dute, estutu dute, eta etorri dira. Denborarik onena, estropada erdian, Zierbena aurretik zen, segundo bat Donostiarra eta hori. Estropadaren uneak aprobetxatu egiten dira. Eta horrelako estropadalekuetan gehiago. Eta olatu etortzen denean, 6. minutuan edo 19. izan, ustu egin behar da. Olatu bakar batekin egiten baita hemen aberia. Ni Zierbenaren inguruan xapo egin dute. Egin beharreko egin dute, burrukara etorri dira, eta estropada erdi aurretik egin dute. Gero azaldu da Orio, eta Orio kitzugarria eman du. Ze irudi bikaina hau, Aile punta ingurua, eta jende asko, eta posten gara, estropada ikustera, bertara, hau da zelkapena. Zarauzko Ikurriñari dagokion lehen jardunaldian, Orio nagusi, 20-0 bat. Urdaibei bigarren, 12 segundu borobilduta, 12 terdira, Zierbena, 4. Getaria, txaloak, Getariarrentzat, orezko txandan bihar hemen Zarauzko Ikurriñan, 15 segundora. 5. Donostiarra joan zen urteko, garailea 22 segundora, 6. Hondarribia 24, San Juan 30, Kaiku 44, azken autokitan, beraz bihar lehenengo txandan, Lekitxarra, Ondarroa, Ares eta Cabo da Cruz. Eritz Hernandez pres baldin bazaude, nahi duzunean hitza eskatu. Patroirik onenaren zelkapenean gaur, Xanet Jimenori eman dizkiote 12 puntu, Izagirreri 11, Goikotxeari 10, eta zelkapen nagusian, Joseba Munarriz da, 114 punturekin buruan Jimenoren aurretik. Aurrera Gorka Aranberrirekin, Eritz Hernandez. Halaxe da, nekatuta dugu Orioko patroia Gorka zorionak. Eskerrik asko. Irribarrea bai, baina momentuz ez handiegia. Ez da urrutia jumerrik, lehen urten hemen lehenengo jornadan alde txikiu bat ikan, baina irabazi ginun, eta iganden hemen aizia buelta bezala, honek buelta hartu laike. Eta biharko bukatu arte ez da, hemen ez zelebratzeik. 12 puntu lortu diteu, 10. Ikurriña esango deu, eta segi merdeu. Gorka gaurko estropadari daokionez, harritu nau, brankaz joateko 4 patroiok erdiko kaleak aukeratu dituzuela? Bai, ez diteu propio aukeratu, aiziak bota itezun, aiziak desente altzadu, Getari aldetik, handik gauza honik ez da etortzen. Eta aiziatea du eta pixkate korrinte txurrok zeuden, eta hortikane azkarrateatze zian, ikusi du Zierbena oso azkarratea dela, eta gero barrengo largon horixe bilatu du, pixkate
bigarren kale hori, eta nik uste eta asmatu indola. Eta bueltako, hoxe genekan, aurreneko minutu hori txarra, eta hoxe, nik uste azken olargone asmatu indola, bizkat erdila bilatuz, eta ondo torri, hor puzkatu dugu, hirugarren ziagoa bidian, eta azken olargua hartu torria. Bai, Zierbena, estropadan momentu askotan joan da aurrean, pentsatzen dut hor zaila dela buru hotz mantentzea, batez ere zure arraunlariek ikusten dutelako zer gertatzen ari den. Zer nolako garrantzia azken luze horretarako kalea irabazi duzuen horrek? Ba, nik uste garrantzitsua, ziagoa tikan atea eta belaxe Zierbenan kalia bilatu nahi ginen, eta esaten egin atea, eta aurren golatu hori hartu berra genekala. Askotan eskatu itezu, baina ez da etortzen da, etorrin zaigu, eta nik uste hor beste 3 segundu irabaziteun hortan, ja kalia irabazi deula, eta bia libre euki deula, bigarrengo kalia hori etorri, eta garbi etorri ga. Lehendo galdera egin eta segituan esan duzu, iazkoa goratu duzu, ez dakiz Arauztarronek badun iazkoaren arantzatxoren bat, etxeko banderetzuelako etxeren eman? Bai, arantza latza, gehatzea, hemen nik esatet, nahi gehienak ostatu zaiten bandera, hau ikurrina, hau izan dela. Eta horrek zeu zergatik, ez esan nahi du, berezila da, ez netzako bagarrikan zauztarrantzako, hemen inguruko arraulari guztintzako zautza da, eta zauzko ikurrina heltzeanen aurreak argaiteu. Eta garrantzia handia du, eta hori jotaran artean zezanik ez. Biharkoari begira, 12 segunduko aldea, Zierbena eta Urdaibai eta Zierbenarekiko, aipatu duzu, nahikoa ez, baina koltsoi ederra bada datorrela. Bai, alde ukitzia beti da ona, baina esate zut, biharkuare errematatu inberda. Eta nik uste mutilantzako lehenengo kalia gaur etxait iruditzen honena zanikan, eta kristor lan hain duen mutilak. Eta oportunitatea eman digun momentun kanpuak aprobetxatu indeu, eta eman ez digunen lanian segitu dugu, eta biharre ide berdinak intorriko geha. Momentuz biharkoa ikusiko zer gertatzen den, Irribarreari eutxi, gaur irabazi egin duzuelako, zoriona Gorka. Eskerrik asko horiz. Gorka Aranberri, hitzak ondo neurtuz, baina oso posik. Eta luzeak aztertzen baditugu, lehenengo luzean bizkorrena, Zierbena. Hori 3 segundo eta tartean Donostiarra. Bigarren luzean bizkorrena, Bermeo. Eta urrengo 2 luzeetan onena, eta azkenik azkarrena, Orio. Bueno, norabidea. Orio eta Zierbena nola joan diren, nola baitere unasik aipatutako zikin hori nola baiteko alde batera uzera, barrurantz bigarren luzean nola etorri den Gorka, nabarmen, erdiaren bila, baita zerare begira harrituta nago honekin, denak nola baitere, Miguel, 4. kale aldera. Zuzen, baina bigarren kaletik, Zierbenak ere bilatu du 3. eta Urdaibaik ere, bai. Hauxe gauza, oso deigarria, hor zerbait bada, arratsalde osoan ikusi dugu. Orio kale irabazi eta erditik. Zierbenak ere bai, eta ea orain, Donostiarra, olatuak eskatzen ziona, eta Bermeo gara, joan den boskarrena. Oso esan guratxuak gaur. Metrotan, aparteko diferentziarik ez, gutxien Donostiarrak, gehien Urdaibaik, 12 metro bak. 12 metro, 3 segundo. Bai, 12 metro baina denboretan, metro gehiago egin dituenak, 11 segundo gutxiago. Hor da, bakontua. Hoi nola esplikatu arrauna ikusi ez duenari. Argi dago. Bueno, Orioren errenta txapela kentzeko moduko estropada egin eta gero, edo bigarren zati hori bintzat oso dotore egin eta gero, 20-0 bat, haundia izan da tartea, eta hori kudeatzeko gai eta errenta zabaltzeko ere, bada, zalantzari gabe hori. Bueno, aizearen aldaketak edo, aizea poliki joan zaigu goruntz. 8 bueltan hasi dira emakumeak, baita ere lehenengo txandan. Eta batez ere bigarren txandan, Mikel. Bai, 11,9 eta hurrengoan, azkenengoan, 10,9. Eta 3. txandaren 4. luzan, utzi aldia bezala. Alaxe da. Den hartu behar da kontutan, da hori gertatu da gaurko honetan Zarauzko ikurrinari dagokion lehen jardunaldian. Eta agintarien ontzian zain orain elastikoa jasotzeko eta banatzeko. Protagonistak noiz helduko, hortxe dira. Joseba Munarrizek jarraituko du, CaixaBanken elastikoarekin, eta zerezanik ez Gorka Aranberrik jarraituko du
lideraren elastikoarekin. Eusko Labelen elastiko gorri horrekin. Erakustaldi latza eman dute, gaurko honetan ere Oriotarrek. Lana eginda eta atzetik ibilita gero. 5 segundo, 6. 7. minutuan, Zierbenak hanka eginda. Honek erakusten du, kuadrilla honek doai asko dituela, Mikel, indarra, esan gabe doa, eskarmentua, beste sekretuetako bat Orioko gazteak azkeneko urteetan gutxi irabazitakoek hoien grina, irabazteko gogoa, patroirik onena, hor ez dago, zalantzarik, hau batasunez denok onartzen dugu, eta beste gauzen artean, Miguel, burua hotz jakitea ere bai, templea alegia eta hori irakutsi du, pasaden astean eta gaur ere bai. Lider oso sendo badauka. Izango ez dugu ba. 10 jardunalditan azkarrena izan da, zer esan behar dugu ba. Gaurkoa 13. da. 13tik 10 aldiz izan dira bizkorrenak Oriotarrak. Zierbena 2 aldiz eta Donostiarrak behin. Eta Gorkarekin ados dago, Gaur lehenbizikoa kalerik onena iruditu, Ez, kalerik onena ez zuten. Gorka Aranberri posik da, 4 aldiz irabazia du Zarauzko Ikurriña eta 5. bila. Pausu galanta eman dute gaur. Ez da zer izango, Zabala jauna Ike. Ez. Eta gero, badakigu, Orione Donostiko oso berezia da, baina ura alde batera utzita, maitatuna bandera huxe da. Kusi, Palmaresa, Orioak 11 aldiz. Nabarmen. 11 aldiz irabazi duen. Era hundia egon da Orio, Zarautzera etortzeko, festa giroan, Andra Mari egunean, eta historikoki eta jendean mugitzen du, inguruko baserritakoa eta bar, eta hori barruan dago. Estropa da honekiko nolabaiteko atxekimendu lotura hori. Bai. Palmaresean Orioren atzetik 5 garaipenekin hemen San Pedro, Kaiku, Hondarribia eta Urdaibai dira. Eta laurekin Santurtzi. Bueno, jaun Andreok, nahi duzuenean lankideok, mentxe gaurko irudirik onenak, gaurko garaileen azken txampa dotore eta haundi hori, hemen dira Oriotarrak, Ikurriñak gaur ez dute lortu. 2 jardunalditan irabazten da hori hemen Zarautzen, baina bideratu bai, nola gainera. ¡Aure! ¡Vamos más buenas con esta ala! ¡Dale! ¡Das! ¡Beste bat! ¡Fuera! Barre txikia. Altxerren nola erori den ikusi alduzu. Hor, indar gram hori getzen geratzen. Lehertuta. Eta beste bidetalien. Horrela amaitu behar du, erolari batek, dena eman da. Hitz bakar bat entzun, Adrian, segitzeko atzera, oraindikan ere. Bai. Eta gero tigarria, marrua, pues, sakurrari bezala. Tazo, eiza sakurre egiten zaiena. Ez. Bueno, Horitz. Zer esango dugu, erabakitan daude, biharko egunerako garaileak, arraun lagunakek 10 segundo Tolosaldeari eta gizonezkoetan Oriok Bermeori 12, zer diozu? Mikel, nik neuk ez nuke nahiko, behintzat erabakita egotea interes puntu hori mantentzeko, eta iazkoa ikusita, batez ere Eusko Label Ligan ikusi genuena ikusita, ezetz esango dut, eta bihar ere tentsio, uneak biziko ditugula. Aipatu duzu haizearen inguruan aritu gara, jada jantzi dugu hemen jaka dotorea ere, haizea boladak ibili beharrenean orain jarraian ari baita, eta fresko egiten du, atzoko temperatura altuak erabat ahaztu ditugu. Gainera bikote, hemen Gorka Aranberrik utzi digu bere aurikularrak, ez dakit hemen sekreturen bat edo beste gordeko duen, beraz agian hau enkantean saltzen badut, dirutxo eder bat irabaziko dut, ea zer gertatzen den. Besterik gabe, bihar bigarren jardunaldia Zarauzko Ikurriñarena, hemen izango gara uretan protagonistak hartzen, eta disfrutatzen jakina. Izango duzu berari ematea eta esklusiba pare bat eskatzea horren truke.
Bueno, Gaztañazpi jauna, estropada bikainak ikusi ditugu, goraberatsuak, hori bai, goraberatsuak, bai emakumeetan, baita ere gizonezkoetan. Bueno, nik esango nuke lehenbiziko aurten zarautz ere portatu dela, ez da izan sekulako itxasorik altuena eta lantzagirorik handiena ez, baina olatu baju honekin ere ikeragarriak ikusi ditugu, azteko Euskotren Ligako lehenbiziko estropadatik. Arraun lagunakek zer egin duen azkeneko minutu terdian, geuk esango bandera ez da erabakita behar, erabakita utzi du, minutu terdian, altzuetek baborrerago, Perezek estriborrera, akabo. Eta gizonezkoen lehian, gauza on asko ikusi ditugu, Kaiku lehenbizikoan, Getariarena harrigarria iruditu zait, beste behin, ez da kasualitatea, eta horrezko txanda honetan, bueno, hori buruz zer esango dugu, dagoeneko aurten esan ez dugunik, gaur, urte osoan zehar denboraldian erakutsitako doai horiek zarautzen, plaza orain arteko ondienean, berretsi ditu, eta oso aipagarria egintzait ere, Bermeoren estropada, Nik azpimarratuko dut, noski, bi garailak hor daude, goi-goian, bai arraun eta baita ere hori jo, baina beste ausardia. Alde batetik, batipat gizonezkoetan, iruditu zait zirbena irten dela, altzen neurrian egurra ematera eta errentabila. Eta gero, oso baita ere Donostiarra bere neurrian. Eta gero, Bermeok egindako nolabait estropadaren bigarren zati hori ere, iruditu zait txalotzeko modukoa. Hau da, hori jo gaineti dago, bai, baina hauek banderen bila, buru belarri saiatuko dira. Nabarmen, Bermeok estropadaren azkeneko 12-13 minutuak ia, Orioren abiaduran, Orioren denboretan egin ditu. Eta gero, Zierbena eta Donostiarren inguruan, ez aurretik ibili dilako bakarrik Zierbena. Ikusi nola atera diren, zer ritmotan ibili diren, eta hauek, esan dute, gure aukera hau da, eta nolabait ere, dena jarri dute, estropada irabazteko, estropadetan horrela atera behar delako. Dena ematera horixe egin dute, ezin izan dute irabazi, baina beste zerbait ere izango nuke. Bi banderak ongi bideratuta bai, biharko parteak eta ikusita gaurko oso antzekoak izango ditugu, ura bera eman da, baina argi. Bada espada ere, argi bi jardunaldietarako estropada hauetan, eta horrelako lantzalekutan, kale sosketaren eragin. Gauza ikeragarriak ikusia baikara, Mikel. Hori da. Bihar hementsi izango gara, 11 eta laurdenetan, zintzo eta posik, zuei estropada eder bat, eskaintzeko gogoz. Indarrak hartu, Gaztañazpi jauna. Berdin, hemen izango gara. Bihar arte, gora tainero estropadak, eta ondo bizi.